Ba, oraingo honetan proiektu bati orduak, egunak, hilabeteak eta urteak loturik egon den zinemagile bat daukagu hemen. Telmo Esnal, kaixo Telmo, iritsi da azkenean estreinaldiaren eguna. Bai, bueno, gogotsu. Gogotsu zaude? Bai, desiatzen ja jendeak ikusi zala eta... Ez zaitut urduri sumatzen? Badakiz ere ginetan, badakiz pelikula mota dan, oso berezia da, desberdina, barro-barretik atatzei dan pelikula bat da, eta ez deri bakarrik, baizik eta parte hartu dugun guzti hori, dantza mundua, bueno, beti danik ezagutzen duten mundu bat da, zinare bai, eta pelikula honekin egia da, neko lasai naho, bai. Baina neure harritzen naiz, ez da egitzatik, baina bai. lasai naho, badakit zer egindetan, badakit batzu gustatzen zaiela, beste batzu ez, baina hori da egin detena. Eta... Zuk esan duzu, dantza mundua ezagutzen duzula, eta bai. Ze gertatu da, orain uztartu dituzula zure bi pasio? Dantza bai, eta zinea. Nolabait ala da, ez? Ni dantza egin nun ba Madrida jun arte, 28 urte arte, eta zinean ja hasi nintzanen, ba bueno, ja gero eta gutxiago dantzatzen nun, denokan demorik ensaio eta juteko talari, pixkanak utzi nun, eta gero naiz mundu hortatik haut erabat pelikulakin hasi arte, ez? Eta elkartu dira bere nere kultura munduan, bere nere bi lekuak ibiltzen bai. Zina eta dantza. Eta oso ondo sentitu naiz pelikula egiten, berreskuratu dut berriz ere dantzaren grina hori. Bai. Eta berriz ere dantzan hasi naiz berriz ere eta ondo, gustoa. Dantzan hasi zara berriro ere. Bai. Bentsa. Balio izan dizu horretarako ere bai. Telmo, non dago pelikula hau egitearen abia puntua? Dantza pelikularen abia puntua. Bueno, nik pelikulan dauden dantzari batzuk nerekin dantza dutakoa dira eta batzek esan zia, illa dantza egite guan esan, baina unen batzen pelikula bat ingo dira, nien itzan akordatzen. Eta abia puntua nik uste dut urte berri hona mona bukatu ginunen, Koldobika gaur egin zain, egon berri hau, izen berri hau gauz bat eta ez da, ideia batzuk aburuan, egon nahi bukatu arte pelikula bukatu nun, da, ber, zer dugu. Eta, dantza tradizionala inguruan zeo zein berri hau, eta hola gehiatu nintzen behirat, esan dira, jo. Hori Koldobika botazizu. Bai, eta, ba, ik esaten badek hori, ba, igual momentua dek, ja, bai. Bi gaituk, osea, erreixago, bien claro, arten. Bi buru pentsatzeko. Bi buru, eta hortik aurrea, ba, elkartu ginean, ba, nik argi eta garbi neukan, dantza munduan zerbaiten bazan euskal dantzan inguruan, Juan Antonio Urbeltzen gana jo behar ginula, berak egindako, ez da, 50 urtetako ikerlana eta dantzan, bueno, ba berarekin egon berri nula. Hasi ginean geratzen hitz egiten, hasi izan bere simbologiak esplikatzen, zer dagoen horren atzean, da txundituta gatu nintzen, da derrepende ikusi nun oso potentea izan zitekeela hori erabili pelikula bat egiteko. Fikzio bat sortu. Bai. Dantza lot zen jun, eta historioa kontatzen, guzti hori erabilita, eta hor sortzen da imaginario hortan, ba, gauza oso potenteak eta oso bizualak, eta ba sortzen dela. Zuk esan duzu, dantzaz dantza, historio bat kontatzen jun. Dantza bakoitzak jatorri ezberdin bat dauka. Nola lotzen dituzu dantza ezberdin horiek, ze hogei dantza inguru edo agertzen dira? Historio bat lotzeko, jatorri ezberdinekoak izanik. Bueno, hori ingenuna da, ba bueno, ba lehen esan dut bezala, simbologia horiek ezagutu eta gero kokatu dantza hogei dantza erabili ditugu, baina hainbeste dantza pila bat daude. Bai. Euskal dantza tradizionetan, baina asko daude. Asko daude pelikulan ezagutzen itunak. Lehenengo gidoian sartu nituen batzuk eta azaltzen zianak ere badaude. Hori zein ginen ba, ikusi, ze dantzarekin kontatu genezakeen amodio historio bat adibidez. Ze dantzarekin kontatu dezakegu. Eta azetzen, ba, ni dantzari izanik ezagutzen ditut dantzak, pausuak ere bai. Eta, nola konta dezakegu ba, jendea lanean, azten, ba, bueno, ba, taula gimnastiko koreografiko batekin, kontatu dezakegu hau, brokel dantzain dezakegu, pixkanaka aztetzea, ba, dantza hau ontako balio digu, beste hau, ba, dantza honei aldatzen badiogu ez dakit ze, tal, ba, balio digu, bai. Transizio bezala. Ba. Transizioak erabilitzen zu orduan, baina eta esaten duzu... Transizioak dantzatu gabe dira, gehienak, bai. Eta bai daude, desente batzuk ikusgarria dira, eta beste batzuk arruntago dira, baina
dena oso pentsatua da, dago, ez? Hori egin ginen, lehenengo dantzak aukeratu eta nola jun dantza batetik bestera, ba, pentsatu historiari zer laguntzezion. Baina historia zein den ez diazu esaten? Bueno, historia da herri laborari baten historia da, ez? Izan daiteke Euskal Herriko herri bat, edo izan daiteke Ukrainiako herri bat, edo azkenean simbologiak oso antzekoa dira Eurasian guztian. Eta historia kontatzen duena da, ba, herri baten, bai, nekazarien astendia basabortu baten, lana egin ezkio arbola ateratzen da, arbola babestu egin behar da, babestu ezkio frutua ematen du, frutua zagarra da, gure kasuan, zagarrakin zagardua egiten da, behin zagardua egiten da, hola, festa dago, eta festetan bakit du zer gertatzen. Hoxe. Zuk aipatu duzu, Koldobikarekin hasi eta gero Urbeltzekin ere elkartzen zaretela, hiruen arteko lana ikaragarria da. Hemen hiruek zuzendari bezala zaude, baina adibidez zuk esan duzu, horrelako lan bat egiteko Urbeltzekin harremanetan jarri behar zenutela, bai ala bai? Bai. Baina Koldobikaren estetika aldetik, bai. Kolore guztioiek, diseinu hori... Ba, eskerik, pentsatzen duten bakoitzean Koldobika gabe ze izango zitekeen pelikula erabat ezberdina izango zen, ez? Berak egin duen lana hartzea Juan Antonioren simbologia hori, eta nola baite sortzea, janskera hori atrezo guztioiek, claro. Kriston lana dago, ezta? Bai, kriston lana dago. Lana eta, bueno, lana ordu asko, bilera asko, buelta asko guztiari. Gauzak ez daude eginda auta, punto ez. Mila buelta eman ondoren iristen da Koldobika bere emaitza horietara, ez? Zailtasun horietaz gain, nola iritsi lekutara eta gero badago beste zailtasun handi bat prozesu guzti honetan eta izan zen finantziazioa, bai. Ez da? Bai, bueno, finantziazioa, bueno, nik uste guan digane larri da hola asuntua. Baina, bai, betikoa oso komplikatua izan da, esplikatzea jendeari zer egin nahi genuen. Eta, bai, oso komplikatu izan da, baina, bueno, ja egina. Hasiera batean egintzen uten ere, bai, pelikula zatitxo bat, bilatzeko... Jaso genuen garapenerako diru bat, eta normalean garapenerako diru horrekin egiten dana da, ba, gidoia landu, edo lokalizazioetara jun bat eta bestea, bilatu lekuak, eta guk erabaki ginen, hain abstraktoa zen egin nahi genuena, zain joan, guazen egitea sekuentzi bat. Bai. Eta erabaki ginen egitea igartu behitiko sekuentzia, almute dantza, bai. Eta gero datorren transizio guzi horrekin. Pentsatzen lagunduko zigula, baina lau urte pasa dira. Bai. Bueno, jendeare asko gustatzen zaion, jendea bihaltzen dit. Behitu zaurkituetan, neria ez balitu zela. Eta asko gustatu da, baina gero egia da, finantzazio aldetik ez zula gehiagin lortu. Gero etorri zen, igual laguntza pixka bat, iazko laguntza. Glokalekoa. Glokal progres, sari hori jasotzerakoan, gutxienez bukaera bat egin alizateko. Glokaleke aukera eman digu, pelikula ondo bukatzea, teknikoki. Baita bai argia zaintzea ondo, azkenengo... talonaje, esaten duguna, azkenengo ikutuak, eta soinu aldetik ere kondizio oso honetan, eta egiteko. Baina baitare izan zen autoestima pixkat eman zigun. Zer beti bukatu gabe ginen orduan, pelikula, faltatzean bukaera, azkenengo sekuentzia faltatzean. Eta izan zen pixkat aurkeztu, eta zari hori, pixkat autoestima bezala, zain ginen, ulertzen da historia. Bai. Hainbeste bildur zuten entzat, ulertzen da historia eta gustatzen da hemendik kanpo. Bai. Zian bi beldurra hundienak, ez? Ulertuko da historia eta ulertuko da hemendik kanpo, ba, biak, zaria ematen dutena danak Madriko enpresa dira. Orduan esantzen dute, bai, ulertzen da. Ezan ginen, ba, ondo gaz. Eta gero aukera hori oso ondo bukatzeko pelikula. Karo, itzi gabeko pelikula, dantza da protagonista nagusia. Bai, dantzaia bada izkera bat, bere hortan ez. Eta bai, jende harritu iten da, itzi gabe, jo, bizitza gabe milaga pelikula india, bizitza honetan, ez zain, arraboa. Garai baten ezintzan egin, itzekin, mutua, zan zina.
bai, jende argitu iten da, eta konta daiteke, ba, bai, egin dugu. Hitz bat esaten da, pelikula guztian. Bakarra. Bakar bat. Bakarra. Eta aritzen zara, ez zara aritzen aktorekin, dantzariekin baizik. Bai. Eta beraiei aitua diet, beraiek ez direla aktoreak, interpreteak direla. Baina zuk esaten duzu, beraiek jakin gabe ere, aktoreak direla. Bai, eske harrigarria, zantze, jartze zenitun paper hortan, da bere ala egite zuten ondo. Ez, haitu aktoreak. Oituak daude taula gainean. Claro, tauletan oituta daude, eta bat dana betzela, ba, batzu gobeto besteago gero, baina gehiengoak, ez daugate inolako lotxa igual bai. Bai. Ez gara aktoreak aldortatik, baina badute barruan zerbait. Holtza igotzen den edonor badu aktore. Bai, zerbait ere badu, ez da? Badu. Zer zaten dizute orain? Oain? Ikusi dute? Zein, dantzariak? Bai. Ba, betikoa, ikusi dute pelikula, eta bai? Betikoa. Bere jena katxas besteik ez dituzte ikusten. Ba, hori denok, ez da, bakoitzak bere. Denoi pasatzea egu, ez, lehen aldiz ikustezunen. Nik uste gaur ikuste dutenen, berriz, disfrutatuko dutela, eta lasaiago egongo diala. Porque lehenengo aldia ikuste dutenen, ez diazu jarri, justu ez detalka, horpua gaizki, hankaz asko altxa hortan. Ordu pila sartu dituzte gainera, pila, eh? Pila. Ez daude oituak horren beste ordutan dantzan aritzea. Ez, eta ia da, kriston lan egin dutela, eta portatu diala, ba, oso ondo. Eskertuak egon. Lagun handiak egin ditut. Abai, ontan, bueno, horrein beraiekin dantzan arituko zara, lasai. Bai, bai, bai. Abenduaren, 21ean, areto komertzioetan? Bai. Eta, ze... Bueno, ni desiatzen, ja, venga. Ja ez da nerea, ja, behin jendeak ikusten duen, ja, bakoitzak berea egin dezala. Disfrutatu dezala jendeak ikusten, da horrekin, bale. Entzuna dizut ere, honekin, pelikula honekin, dokumentalak egiteko asmoa duzula. Bueno, beti proiektua ziginanen, pentsatze ginen, claro, simbologia horiek ezagutu genitunen, da esan unjo, hemen hau dena... Material asko dago, eh? Material handia dago, hemen, bai. Ba, dokumental batzuk egiteko, eta egiten nahi geha. Bai, egiten nahi geha, eta telebizarako, TV-lako, ba, 7 dokumental egiten nahi geha. Oso, ange. Osa, que, baina, bien bitartean, 25 minutukoak, bien bitartean, orain, erabat murgilduta, agurretxe besterekin. Bai, dana batea. Dana batea. Mundu honetan, dena edo batez izaten da, ezta? Hori da, baina, bueno, gustora. Zer moduz? Ondo, ja, labazte egin ditugu, ja, grabaziak. Orain dela, 13-14 urteko, lan tekniko eta artistiko berdina? Bai, baten bat igual kale indu, baina, bai. Kana baten bat aktore gehiago... Aktore berria badaude baitare, bueno. Batzuk pertsonai batzuk mantentzen dira aurreko pelikulatik eta berri batzuk sortu dira, histori berrirako. Oso gustora gaude, egia esan, aktorekin lana gustoa igea, oso ondo ikusten dugu. Beraiek ere zuekin, pletoriko daude. Ba, egin ikusten, gaina ezagutzen dute bere rola aurreko pelikulatik eta horrek asko laguntzen diela. Bai. Ba, datorren zinemaldian agian ikusiko dugu agurretxe beste edo noliz? Auskalo, guk betikoa, alik eta pelikula honena egiten saiatuko geha, eta gero bai. Pelikula berak eraman behar ditu lekura. Oso angi. Telmo, badakit orain zure minutuak urre direla, badakit seguraski hemendik beste nunbaitera joan barko duzula. Hala izango. Zorterik onena, dantzarekin mila eta baita proiektu guztiekin. Mila esker.